solasaldi hau Euskal Herriko bigarren UPMS-eko formakuntzen parte da. UPMS, gizarte mugimenduen unibertsitate popularraren gaztelaniazko siglak dira, eta munduko gizarte foroan sortu zen 2002. UPMS-ren helburua da akademiaren eta gizarte eraldaketarekin konprometuta dauden gizarte mugimenduen arteko elkarlana laguntzea. Orduan, Euskal Herriko bigarren edizio honek aurreko edizioen lanarekin jarraitzen du. Aurreko edizio Arantzazuko topaketetan bukatu zuen eta bertan identifikatu ziren gizarte larrialdi batzuk. Fase honetan, lau hartu ditugu bideari. Euretariko bat, klima larrialdia eta krisi ekosoziala. Lan honetik jarraiki, gaude solasaldi dut. Orduen, horretarako, fase honetan, UPMS bigarren fase honetan, elkarlanean gaude Emaus Fundazio Soziala eta Mugari Gabeko Ingenieritza. Ingenieritza eskolan gaude Mugari Gabeko Ingenieritzako kideak eta online daukazue Fernanda. Fernanda da Emaus Fundazio Sozialeko kidea eta edozer laguntza behar baduzu, bera egongo da adi esatera. Eta edozer gauza, mobilean ez daukat koordinatzeko. Eta azkenik ere gureko genuke aurkeztu bane sorkinetik dator, eta berak egingo duena izango da formakuntza guztietako sistematizazio bat. Orduen, bukatzen denean formakuntza fase guzti hau, berak eskuragarri jarriko dugu ditugu bideo guztiak, ateratzen diren materialak eta kaja de herramientas hau barik egingo duen. Orduan, grabatzen ari denez, norbaitek arazorik baldin badauka, esan dezala, eta Fernandari idatzi diezarekola, eta arazorik baldin badago, kontuan izango dugu. Orduan ikusten dut hori bidera orokorretasunak. Orain hasiko naiz solasaldiko kideak aurkezten. Unai Ortega Lasonekin hasiko naiz. EHUko Matematika, Zientzia Experimental eta Sozialen Didatzika Departamentuko irakaslea da. Astiro gaitetea behar baduzu eskatu. Gaur egun hezkuntza zientifikoaren eta iraunkortasuneko hezkuntzaren etengabeko hobekuntza ikertzen du, bai hezkuntza formalean eta bai hezkuntza ez formalean. Campus Luziala labeko hainbat proiektutan parte hartzen du eta ikaskuntza ikerketa iraunkortasuna 3 proiektuetako parte ere bada. Adibidez, pasan urtean, hezkuntza ekosoziala jasangarritasunerako kompetentzien garapena jardunaldien antolaketan parte hartu zuen. Oian García Santiago, handaukaguna. EHUko Soziologia eta Gizartean saileko irakaslea da. Gaur egun bere interes eremua iraunkortasunean eta gizartearen problematikaren inguruan egituratzen da, eta zehazki trantsizio ekosozialerako eta ingurumen hezkuntzako ekimenen eta narratiben analiza. 2017tik Ekopoliko ikerketa taldeko kidea da, eta eskarmentu handia du ingurumen hezkuntza herrikoiaren EPA siglak erderaz markoa erabiltzen duen irakaskuntza. Eta bukatzeko, hemen daukagu olatutik EHUko arkitektura saileko irakaslea da, gaur egun hirigintzaren arloan egiten du lan, eta bertan hiri eraldaketarako elkarrizketa sozialen buruzko ikerketa egiten du. Eta arreta pertsonal zauzkarretan aldatzen du. Horretarako arkitekturako bizi kalitatea ikerketa taldeko kide da, eta hiri berrantolatze integratuaren ildo estrategikoaren barrua arduratu da. Hiri birgaitzea eta berroneratzea kudeatzeko tresna publikoak ikerketa proiektua zuzendu du adibidez. Eta, listo. Egingo dugu diagnostiko txiki bat eta hori gongo gara directamente galderetara. Horrela ez dugu denboraren galduko diagnostiko.
Orduan, esan dezakegu, gaur egun krisian izkoitz batean gaudela, gizakiaren jardueren ondorioz, planetaren 9 ingurumetatik 6 frogatuta dago 6 gainditu ditugula, baina esan dezakegu ez dela bakarrik ingurumen krisia, gizarte krisia ere bada. Azkenean, gizakiak eragin duen krisi multidimentsionala da eta garapen ekonomiko handiagoa duten herrialdeek bereziki eragin dute. Orduen, gero eta handiagoak diren eremu ez bizigarriak sortzen ari dira planetaren askotan eta pairatzen duten pertsonek, bertako herrialdeko pertsonek, larrialdi klimatikoari itxi eragin dioten pertsona dira. Orduan, gizakiaren jarduera fosilista eta sortutako ingurunaren antropizazioak eragin zuzena du gure bizitzaren dimentsio guzti. Ez da urbanizazio edo lurralde plangintza edo mugikortasun ereduan bakarrik antzematen, kontsumo eta aisialdi ereduetan du eragina, baina gure osasunean ere bai, eta inpaktuen banaketa desberdinean ere bai. Orduan, esan dezakegu teknologiaren garapena zenbat eta gehiago sakondu, orduan eta gure naturarekiko sinbiosi hori indarra galtzen joan. Orduan, krisian izkoitz honi erantzuna emateko hezkuntza ekosoziala funtsezkoa. Eskoletan aurrera pausuak eman dira arlo honetan, baina unibertsitatean oztopoak topatzen ditugu hezkuntza ekosozialarekin aurrera egiteko. Adibidez, disiplina arteko lanak egitea unibertsitatean oso zaila da, eta edo badaukagu beste oztopadak kanpotik datorren jakintza eskoletara sartzea bai, oso zaila dela, adibidez. Orduen, 3 pertsona hauek solasean jarri nahi ditugu, eurak badaukatelako euren metodologietan eta hau kontuan hartzen dutenez, euren gandik ikasten. Vale? Vale. Ondo zoa ziren, bai? Vale. Hasiko gara lehenengo, bakoitzaren egiteko moduetan zentratuko gara, vale? Orduen, olatzekin hasi nahiko genuke, eta ulertzeko ere bai zelan diseinuan irizpide jasangarriak zelan txertatu behar ditugu gure lanean. Alde batetik arkitekto baten lanak suposatzen du ingurune fisikoaren aitortza, adibidez, guztiak datorren edo klima zein. Eta bestetik, hirigintzan ere espazio erabilera garrantzia dauka, ez? Norentzat, zertarako, edo zen brutan erabiliko den espazio horrek, zerikusia dauka. Adibide bezala pentsatzen genuen, perpe klimatikoa izan daitekeela parke bat, baina izan daiteke ere bai, merkatal zentu bat. Zertarako horrek ere badaukala erabila. Orduan, gure galdera doa. Ea diseinatzailearen begirada ze kulturaren daukan garrantzia, eta irizpide horiek orokortzeko ea ze praktika aukera dauka. Alde batetik, begiradaren garrantzia diseinuaren aukeraketan, eta bestetik irizpide horiek orokortzeko ea ze praktika eukiditzakeko. Bueno, eta zentzu diren irizpide horiek. Kaldera nahiko potolu da, orduan, zea batzuk ez, horako ideia orokor batzuk, azteko. Diseinatzailean begirada oso garrantzitsua da. Eta diseinatzailean begirada ezberdinak honetezke, kontestu historiko, kultural, pertsonalen arabera. Baina nire uste, gure arloan, hirigintzarloan lantzen duen perspektiba edo ez ikuspuntua, bai da, krisi ekosozial batean gaude, irizpide orokor batzuk, jarri behar ditugu bai edo bai mahai gainean eta adostu behar ditugu. Ezin du izan pertsonen araberako gauza bat. Orduan, ikuspuntu honetatik, badaude horrelako ingurune fisikoa edo dagokion
irizpide edo puntu garrantzitsu batzuk. Hasteko, badagoelako arkitektura eta hirigintzatik, eraikitzaileak gehan horrekin, beti, askotan, pentsatu izan dugu, edukidu begirada bat, ulertzen den hiria alde batetik, eta ingurune fisikoa bestetik bi gauza desberdin izango balia berdela. Eta hitz egiten badeu, baso edo naturataz, edo gaietaz, hitz egiten gauzatetan, eta hiria, plaza, danadak etxeaz hitz egiten badeu, beste gauza bat kalitatzen. Horreneko premisa, garrantzitsuena, eta oso oinarrizko ematen du, baina askotan ez dugu erabiltzen, da ingurune fisikoa dela guztian sostengu. Ezin dugula aparte ikusi bat eta beste. Bai, gure hiri errepide eraiki ditzazkeon edozein sistema, ingurune fisiko horrek sostengatzen du, eta bere baitan da. Hori hasteko. Gero bestalde, ingurune fisikoa ere ulertzen dugu, lurralde, lurzoru sistema bat da, sistema abiotiko bat, ez bizidunek osatutako elementuta, osatua, gure kasuan, konkretuki ez behar sartzen gehiagi espezifitidadetan, baina orografia ulertzia, hidrografia ulertzia eta materiale deuran zikluak ere gutxuara buruan aurkitzia garrantzitsua da. Hortaz gain, sistema horren gainean edo elkarrekin badago sistema ekologikoa, landariak izerrusia aukana, edo fauna guztia, eta gero bereziki gizakiak edo gizakian jarduerak ingurune fisiko hortan eragiten ditu. Orduan, bigarren premisa edo bigarren irizpidea da nola sistema hauek elkar erlazionatuak dauden eta elkar eragina daukaten. Eta ulertzea nola denboran zehar erlazio horiek aldatzen dira. Eta pixkako, zer ikusi daukazu, baina aipatzen zenun simbiotiko izatetik parasitario izateko bideo honetan, nola garai bateko herrixkak edo garai bateko karreterak, errepideak edo garai bateko zubiak logika batzui erantzute ziren, igual teknologiaren garapen maila baxua zalako, lurraldea egokitu gehiago egokitzen izan. Denboran aurra unganean, aukera teknologiko gehiagoki izan ditugu eta orduan ez da beharrezkoa ingurunean kontuan izatean. Orduan, horrek ematen ditu hirugarren irizpide batean. Galdu dugu pixkat harreman hori eta inpaktuak ikaragarria handitu dira. Orduan, krisi honetan, bai lurralde antolaketak, bai hirigintzak, bai arkitekturak, nire diziplinatik egiten bueltatu beharko nuke harreman hori birpentsatzean. Eta esatea, igual, edo gauza indaiteke hori, edo gauza ez da logikoa. Hirugarren irizpidea hori da. Gaur egungo krisi kontestu hori erantzuteko lekuratze prozesu bat dago, berriz ere pentsatu behar dugu lekuko baldintzak zegilean. Ez du ezertan izan behar baldintza mugatzaileak bere hortan. Baizik eta baldintza logikoa. Zehartu beharko nuke kontutan dazten. Eta orduan, bere biziko garrantzia hartzen du ingurune fisiko hori. Eta topografiaren ulerketak, hidrografiaren ulerketak, eta gaina munduan nola guztian inguruan bueltak dabilen, guztiak desberdinak ditu, urtaroak daude, eta horrek hirian eta arkitekturan zuzenki eragiten du. Irizpide horiek behintzat, oinarrian hartu beharko nituzke. Gero ja, eragile, diseinu konkretuan, edo hiri modelo bat azitza egiten badeu, horrek ikitzen zaigu, izugarrizko gauzapila. Baina hor ere,
adibidez, oinarrizkoa litzake onartzea konplexutasuna. Batzutan, gizarte honetan eta disiplinak teknikoagotatik gehiago, hain konplexua iruditzen zizkigu gauzak simplifikatu behar ditugula. Baina, klaro, simplifikatzen ditugu, gero, hiriak pertsona konkretu mota bati bakarrik erantzuten diola, ez adibidez. Orduan, gizarte anitz baten gaude, eta orokorrean ez dira pentsatu ez lurralde sistemak, ez hiri sistemak, aniztasun horretarako. Orduan, laugarren premisa bat lehetzak edo izkide bat, konplexutasun hori rekuperatzen. Eta gaur egun badago bosgarren bat ere, nahiko perpilean, dala, gizakia bakarrik pentsatu orde, gurekin bizidian beste bizidun pila bat eta ere pentsatzen hasi beharko geneke. Zeritzaigu ez dagoela hiritan edo ekosistemai, landariai, ez animali, eta kasi gu baino gehiagia. Orduan, nola ere ekidezakeu, nola desera ekidezakeu, nola transizio hori edo transformazio hori eman egidezakeu ondoren urtetan, bai hiri mailan auzo eskalan edo eraikin eskalan, aniztasun eta konplexutasun horiak kontutan hartzeko, bai gizakien kasuan, baina baita ez gizaki bizidunez. Sistema kontutan hartzeko. Horiek dira, igual, zango irizpide orokorrak oinarrian. Gero, klaro, unikortasunat azitzen dezakeu, edo ekipamentu sistemak, izgarritasuna milaka historiak egitza. Baina ez dela hori izan. Orain Unairekin jarraituko dugu, zure lana hezkuntza ekosozialaren baitan egiten duzu, eta horretarako zure lanean orokorrean erabili izan dituzu metodologiak. Adibidez, proiektuetan oinarritutako metodologia edo PBL bidez. Alde batetik gustatuko litzaiguke jakitea zergatik erabiltzen duzun hezkuntza ekosoziala eta ez ingurumen hezkuntza. Eta gero, eta bestalde, metodologian zentratzen bagara, zergatik PBL-a hezkuntza ekosozialarentzat, eta metodologia aktibo horrek, ingurumen dimentsioa, zeak galantzeko aukera ematen duen, ze potentzialitate daukat. Ondo, Cristia kontu bitxiez. Baina, ordenean edo ez dakit arkitzearen igual jorratzearen kontuak, ez? Lehenik igual ingurumen hezkuntza ekosoziala hori desfiguratzea ondo legoke, Minean, galdera bideratuta ezeaz, desberdintasuna edo zitan, finean argi izan behar goguna da gauztabera, ingurumen hezkuntzak, baduela bere bilakaera, bere historikoa, esan dezakegu, urtetik gorako historia dauka, historia horretan izan du evoluzio bat. Labur esatearen, esan genezake, hezkuntza ekosoziala da egungo ingurumen hezkuntza, ez? Gauza beraz ari gara, ditu ingurumen hezkuntza, garapen jasangarri dago hezkuntza, edo nahi dozuen etiketa jarri, ez? Egia da, hezkuntza ekosozialak, adierak, berak, ez? Biltzen duela, klabeak alderdi horiek, ez dana erronka nagusia, ez? Biltzen dutena, dana harremanetan jartzea, edo integratzea, ez? Ingurumen alderdia, eko hori eta gizarte alderdi, ez? Eta gero, erronketaz edo ekidezerako orduan, hor daukagu, ez? Klabetako bat, gure intuitiboan, ez? Gure kulturan, gure buruan ekitzen dugu, ingurumen horretatik, irekitzen dugu moduan ere, izaera osoa eta bizitza osoa, ez? Ingurumen horretan gauzatzen dugu, baina gure kontzepzio intuitiboa da hortik kanpo, ez? Independientea gara, ez? Eta ekodependentzia hori, ez dugu ikusten, ez?
areritziago, garapen teknologiko honen ondorioz. Orduan, bueno, uste dut ideia nagusia hori da, igual desberdintasun funtsezkoena hori da, integratzen duela dimentsio soziala, eta bilatzen duela harreman hori eraikitzea, baina, bueno, egia da, hamarkada hauetan ingurumen hezkuntzak izan duela, bilakaera bat, eta bilakaera hori egon da, bai, zentrala den kontzeptuan, jatorrian, natura izan danean, ingurumen hezkuntzaren sujetu edo kontzeptu nagusia, gero pasatu da ekologia izatera, edo ingurumen adimen edo adiera zabalago bat, eta gaur egun, edo, etapa emergente edo esan baite deitzearen, egungo ikuspegi edo paradigmatik, da gehiago gizartea, gizartea integratuta, testuinguru horretan. Gero, hori, egia da ere, inguru naturala bera, pasatu da ikasketa objektu izatetik, ikasketa dugu, zelako da ingurunean, ekintzarako agertoki izatea, pasatu da. Eta horrekin batera, enfasia, hezkuntzaren enfasia, pasatu da, egotetik edukiak irakastean, ekintzetara, pasatzea, eduki horiek baite gauzatzera edo ekintza konkretuetan gauzatutakoak, Orduan, bueno, esan dezakegu oso kasu asko laburtuz, ideia da jasangarritasunerako estea baino, jasangarritasunean estea, testuinguru horretaz baliatuta, horretan hori adietzen duten eduki, kontzeptuzkoak, prozedurazkoak balioetan eta horietan estea. Berdin jasangarritasunean, beste egunean hori inguruan, beste foro baten kideek eztabaidatzen zuten, desazkundean, eztabaidatzen desazkundean edo desazkunderako, edo desazkundean, irakastea. Akaso planteamendua esango litzateke horretan, testuinguru horretan ja mobilduta daudelako, nahi, hori da. Bueno, aipatzearen ere, osatzearen hezkuntza ekosozialaren ere printzipioak seguramente ezagunak direnak, aipatu behar dugu presente duela, harreman horretan, integrazio horretan, bai, ekodependentzia, printzipioa, jabetzea eta ulertzea, ikusenarekiko dependentzia hori, funtsezkoa dela, eta dana, hortik eskerita daukagula, hori izatea, osasuna, hori izatea eta dana, eta baita ere interdependentzia edo elkardependentzia, gizarte, eta beste erronketako bat, dimentsio komunitario hori edo funtsezkoa dugula ere aurrera ateratzeko, eta batutako erronka horiei aurre egiteko. Metodologia aktiboen kontura salto eginez, egia da, badutela prentza handia, ikerketa asko, horien inguruan, baina, konsiente izan behar dugu, milagro ez dagoela. Badirela besterik gabe, hezkuntzarako izan ditzakegun lanabesak edo lanabez sortuak, kaja hemen nintzen gaudela, kaja herramientas moduko bat, erabili dezakegula era askotan, eta ere oso baldintzatuta daudela testuinguruarekin. Herramienta sorta ederra izan dezakezu, baina esku bakarra erabili baduzu, edo atzamarbirekin bakarrik erabili baduzu mailu hori, edo tresna hori, eraginkortasunean ere oso lankorra da, testuinguruak asko baldintzatzen du. Testuinguru horretan. Pentsa hori edukietan, jabatu behar diren eduki kurrikuluma, osatzen duten eduki kopuruan, eta gure kultura gara sumatibo, gero eta gehiago ikasi behar dugu, kurrikulumari berragatzen badigo, gizarezko hezkuntza. Eta kriston, mokordo potoloa, behitiko diren edukiak, zehaztu beharrean, edo zehaztu beharrean, eta testuinguru horri deitu, ikasle taldea,
Normalean, egoera idealean, ebazpen hori irekia da. Hau da, ez dago normal ebazpen bakar bat, eta ebazpen horretara ailegatzeko ere bideak desberdin izan daitezke. Orduan, iruditzen zaigu badala irekiagoa eta esparteagoa. Edozein kasutan, nolako edozeinetan integratu behar dugu testuinguru horretan, edo saiatu gara harremanetan jartzen ingurumena eta gizarte aldagaiak, ez? Eta testuinguru hori gainera izan behar du erreala eta adierazgarria, izan behar du zerbait, gure errealitatearen parte, ez? Bizi dugun zerbait, ez? Klima aldaketaz, seguramente ikusten ariketak, testuinguruetan hartz-polarrekin, arazo hori agertuz, hemen dagoen inor seguruenik ez duen sekula hartz-polar bat ikusi edo horrekin dugu harremanik, ez? Eta behar ditugu, geure bizitzak eragina duten problema hori heldu, ez? Eta hori gainera saiatu behar gara, diziplina desberdinetako edukiak edo ikustegiak integratzen saiatuz, ez? Zailtasunak edo erronkak, amaigabeak dira, ez? Asko dira. Baina, zailtasunetik edo hasita, bata da, argia da, konplexutasuna, ez? Gure gizartearen eta antolaketa sozialaren konplexutasuna eta horrekin batera dagoen ezagutzaren zatiketa hori. Beste zailtasun bat gure errekeria, ez? Gure izaera irrazionala da benetan gobernatzen gaituena. Eta hori da gure izatearen parte funtsezkoa, abetu behar duguna eta presente izan behar duguna, da zailtasun bat ere, ez? Eta gainera horrekin batera, izaera irrazional horrekin batera ere, problemak areagotzen doaz, ez? Gero eta dimentsio handiago hartzen dute, eta frogatuta dago, ez? Gizarte psikologian, horreko egoeren aurrean egoten dugun erantzuna, da irrazionala, ez? Ikurra begiratzea da beste dago, maila politikoak eta gertatzen dutena, ezta? Eta, gero beste zailtasun bat ere izan daitezke, kontraesanak, ez? Eskola jorratzen ditugu eduki batzuk, maravillosoak, danok egiten dugu hau, estela, holan, eta gero mundu errealean daukagun dago disonantzia kognitibo txoke hitzel bat, ez? Teoria, ez? Eta praktika edo realitatean artean. Eta hori bada zailtasun potentzia bat, ez? Eramaten gaituen askotan, deskonektatzera edo edukatzera, ez? Edukiak. Beste zailtasun bada, mobida guzti honen izaera utopikoa, ez? Izaera ideal hori, eta finean, hezkuntzaren ikuspegitik, ikuspegi praktiko batetik, ez daukagula modelo didaktikoa, ez? Nahiz eta 50 urtetako ibilbidea izan, ingurumen hezkuntzak, ez du garatu modelo didaktiko bat, arrazioengatik, baina finean, erronkak ez direlako heldu, ez? Beren zera horretatik, ez? Erronkak, eran dezakegu, emoten direla batez ere, bi dimentsio nagusitan, zera sakonean hezkuntza. Batetik, badago erronka multzo edo dimentsio kultural bat, harremana daukana, hori izaera utopiko hori gainditzearekin eta ideia horiek gauzatu edo maite kontakizun hori eraikitzea edo berreskuratzearekin, eta gero gure arrazionaltasuna garatzearekin, ez? Horretarako dugu hezkuntza zientifiko bat, zientzian oinarritutako hezkuntza bat eta hezkuntza zientifiko bat. Gaitasun zientifikoak eta jorratu ikuspegi arrazionala jorratzeko. Eta, finean, behar ditugu jasangarritasuneko gaitasunak, ez? Hemen hurbilketa eta teoria eta marko desberdinak gaude, baina, funtzean, bildu ditzakegu dimentsio desberdinetan, batetik balioak gauzatzeko, jasangarritasuneko balioak gauzatu behar ditugu, materializatu behar ditugu, asumitu behar dugu ere, konplexutasuna, jasangarritasuneko konplexutasuna, ikuspegi sistemikotik, ikuspegi kritikotik, eta testu inkuratze horretatik. Aurre ikusi behar ditugu, jasangarritasun etorkizun horiek,
edo etorkizun jasangarri horiek, eta ekin behar dugu ere bai, horren alde. Eta, claro, movida kultural guzti hau, erronka kultural edo nirentzeko, behar dugu ere, erronka, funtzi erronka gona da, erronka politiko bat, hezkuntza antolakuntzari dagozkion erabakiak hor daude, gainean, behar dugu ingurumen hezkuntza edatu, izan beharrean zerbait anekdotiko, zerbait penatuta bezala, ekstra bezala, behar dugu izatea, izatea funtsezkoa eta zeharkakoa badaude defendatzen dutenak, egon behar dela ikasgai konkretu bat, klima aldaketan inguruan, edo hezkuntzan inguruan, edo badaude bestelako korronteak, ikuspegi horretatik, transbertsalidade hori integratzea defendatzen duten. Eta horrekin batera behar dugu formakuntza, irakasleon formakuntza behar dugu, dagoena inondik, eta behar dugu ere bai, beste hirugarren hanka da ebaluazioa. Jakin behar dugu, zer funtzionatzen duen eta zer ez. Eta orain arte, 50 urteetan, ingurumen hezkuntzaren 50 urteetan, oso gauza bitxi ebaluatu egin dira. Ingurumen hezkuntza programa puntualak eta ebaluatu izan dira, eta askotan ebaluatuak izan direnean ere, emaitza horiek ez dira entzatatu, erabaki politiko horiek hartzera moduan. Bueno, horrein Vale, orain bloke hau, Oianekin bukatuko dugu, Oianekin metodologiak koperatzen ditu, baina beste ikuspuntu batetatik eta beste modu batean erabiltzen dituzko. Ikusten interesgarria dela ikuspuntu hauek kontra jartzea, eta ondo legoke bai azaltzea, herri hezkuntzan daukasun ikuspuntutik, ikuspuntua partekatzea, eta eraldaketa potentzialitate hor gaitu ikusten duzun hor, eta segako ikusten dituzun garrantzitsuak ikasgelara joateko. Eskerrik asko gonbidapena bai. Barkatu, eduki dugu arazo bat, bale? Bota gaituzte gelatik eta horregatik hasi da berriro grabatzen, ez dakit Zoomean zaudetenak barkatu, eduki dugu arazo bat, ordenagailua deskonektatu zaio gure kideari, sentitzen dugu asko. Jarraitu behan. Zeintzuk dira gako haiek, zaila da zertzela batzuk bertatzea horren gainean, baina bai iruditzen zer oso garrantzitsua dela, kasu honetan eta unibertsitatean hasieran hori eta irakasle bezala guri dagozkigun testuinguru hori. Nire kasua aipatuko dut, nire esperientzietatik dut horrek. Orduan, nik soziologia sailean egiten dut lan, baina ematen duen irakasgaia Arabako kampusean dago, eta irakasgai hori da ingurumen hezkuntza eta gizarte ohiturak. Irakasgaia hori da ez. Irakasgaia hau derrigorrezkoa da ingurumen zientzietako ikasleentzat. Laugarren mailako ikasleak dira, eta orain arte, oraindik ere hautazkoa da geografia eta natural antolamenduko bigarren zikloko ikasleentzat, baina azken 3 urteetan ez da inor etorri. Zoin horrek ikusten ama. Hau irakasgaia ematen da farmazia fakultatean, Arabako kampusean, 6 kreditu ditu. Eta 2013 eta 2014 ikasturtetik nago irakasgai horrekin, eta nik bakarrik nago. Ezago beste irakaslerik hori emateko. Eta zer egin dut urte hauetan, esperientzia sistematizatu. Horregatik, guztotik importanta dela zelan testu orokorra, hezkuntza testuingurua ere. Eta, zer atera dudanik horretik. Sistematizazio hori egin dut, ikasleekin ebaluazio partantzaile prozesu batzuen bitartez, eta baita ere instituzioak berak eskaintzen diogun informazio horretatik abiatuta, ez?
nire kasuan. Euskarako taldean beti egoten da matrikulazio gehiago, egoten ditugu. Eta gaztelelako taldean 12 ditugu aurten, bakarrik. Eta asko dira kanpotik etorritakoak. Eta horrekin osatzen da taldea, hori kontuan hartzeko. Ebaluazio jarraitua daude gehiagitzuenak eta asistentzia osatu da. Ingurumen zientzietako ikasleak dira, orain arte ere bezintabi graduko ikasleak izan, ingurumen zientzietako ikasleak gehiago. Eta hauen profila da oso teknikoa, esaten dena zientifiko-teknikoa. Eta ni soziologiatik nator, orduan horregon da, egokitzakaren prozesu bat oso interesgarria, eta egokitzapena izan da edukien aldetik, metodologien aldetik, eta baita ere lenguaiaren aldetik. Nola hitz egiten dugun, nola komunikatzen garen, eta nola eztabaidatzen dugun. Ingurumen zientzietako gradua oso teknikoa da. Eta menilatu batzuk ekarri ditut. Oinarri zientifikoak dira graduko ehuneko 48. Zientzia arlokoa. Ingurumen gestio eta teknologia ehuneko 11 da. Eta gizarte zientziari eskutitzaien espazioa da ehuneko 10. Eta soziologiari honetan ehuneko 5. Orduan hori da nire kokapena graduan. Nondik abiatzen naizean, ingurumen hezkuntza eta hezkuntza ekosozialaren zenbait gauza ariketa egiteko klase bat. Eta horrez gain, gaur beste tresna bat, estudenten eretarra izan daitekeena, dela, eta ez diogula preparatzen horri, ez. Baina batak emateko klasea hemen eta badago ikasleen iritzi inkestan, bukaeran pasatzen dugun zerbait, eta egia da, inkesta bideo preparatuta, badaude datu batzuk interesgarriak izan daitezkenak, ez. Eta azken urteetako inkesta horiek hartu ditut, horako azterketa txikitsu bat egiteko, ez. Badago galdera bat, interesgarriena nire ustez, da, ezin da zuen interes maila, irakasgai honekiko, ez. Hau da, lehen egunean interes planteatzen dudan, zerbait, ez, zein da zuen motivazioa irakasgai honekiko, ez, nik esplikatzen dut lehen egunean zertatu gana hau, baina zuek nola jasotzen duzuen hau, ez. Eta gero inkesta horretan reflexatzen da. Den egunean nik planteatzen dudana eta inkesta horretan agertzen dena, nahiko barkatuz, ez. Interes maila esan dezago nahiko ertaina dela, hasierako hori, motivazio horretan, ehuneko 50 hor kokatzen da, interes ertaina zela, ingurumen hezkuntza alorrean. Eta altua edo oso altua ehuneko 32. Bueno, txarto ez. Inkesta horretan ere beste inkes bat dago, esaten dutena, eta bukaerako motivazioa zein da, ez? Bukaerako motivazioa azkenean ehuneko 57 izaten da. Beraz, pozik nago, balortzen dena ia 15 puntu hori, motivazio hori handitzea talde osoan, ez? Hauen datuak oso variableak dira, eta oso relazioak dira, ez? Baina, bueno, bada, tresna bat, kontuan hartzeko, ez? Ebaluazio inguruan aritzen denean eta hori dalako beste tresna bat. Zein da beraz, abiapuntua ikaskuntza, irakaskuntza, jarduna planteatzen dudanean, kasu honetan zehazki. Ikasle hauek, ingurumen zientzietako ikasleak dira, laugarren mailako ikasleak dira, eta ingurumenaren gainean ezagutza oso zabala dute, eta gainera kontzientizatuta daude. Ingurumen gazteretan, ez dakit zeinen beste realitatea baina gurea da. Eta beraz, erronka bezala planteatzen da, ingurumenari buruzko hezkuntza batetik salto egitea irakortasunerako hezkuntza sozial bateko. Hori ditzateke zera nagusia. Ze ingurumenari buruz asko ez horretan formatzen ari dira. Eta nire erronka zer da, hezkuntza sozial horretan, soziala den horri indarra ematea. Azkenean, eko hori asko kontrolatzen dute, baina soziala dena, bestelan kegabataria merezizu ez. Eta horrez gain, helburu bezala planteatzen ere, ingurumen hezkuntzan, tresna batzuk, ezkintzea, horretan murgiltzeko nahi izan espero. Ingurumen hezkuntzari sarrera izateke egiten dugu.
Eta horietan, oso irakasgaia praktikoa eta aplikatua denez, metodologia aktiboen presentzia oso handia da. Uste dute irakasgaiaren ezaugarri nagusiena, nola egiten dugu. Eta hemen, nahiren antzera, proiektuen bidezko metodologiak erabiltzen ditugu, eta baita ere ebazpenerako bilakoak, horrean egiten dute ingurumen hezkuntza proiektu baten diseinua, errealitatetik abiatuta, horretaz guztiak ematen, eta baita ere unitate didaktiko baten diseinua eta dinamizazioa. Osea, eurek dinamizatu behar dute ingurumen hezkuntzako saio bat metodologia aktiboetan oinarrituta. Horri berriro, trebatzen dira laguneko osoan zehar, eta gero, eurek horretzen zaien, dinamizatzea, trebatzea, eta bien esperientziari izan. Ez batzuk esaten duten, azken momentuan egiten dugu, lau urte hemen, eta azken orduan gu irakaslearen papel oso esperientzia interesgarria da, eta uste dut ikaspenak nahi askotarikoa dela, eta espazio egokia dela horrelako zerbait egiten. Ikaskela beraz, ezagutzen duten jendearekin. Baina alare, hau da gehien azpimarratzen dutena irakasgai eta horregatik irakasgai zutatzen. Esan abertzen duzu metodologia aktiboa. Eta nire esperientzia horretatik abiatuz, hau egiten dugu, ez proiektu bat, eta basuna, eta hori guztia, baina egiten duguna da ere aktibo hori dinamikoa, oso dinamikoa izatea, eta oso experimentala izatea, eta oso kreatiboa edo sortzailea izatea. Zeratzen gara ere beste puntu hori ematen. Eta zentzu horretan, batzutan esaten dugu, laborategi batean gauzela, eta termino hori uste dut neko proposa dela, farmazia fakultatean gauden, eta laborategian ere aritzen dira, eta laborategian da nire espazio bat, sozioa bezala, baina baita den laborategi soziala eta hezkuntza laborategi bat. Eta orduan, ulertzen dugu metodologia aktiboa esperimentazioaren ikuspegitik, sorkuntzaren ikuspegitik, eta laborategiaren zentzu honetatik. Eta azkenean, ingurumen hezkuntzan trebatzeko tresna horiek, murgiltze prozesu baten bidez ematea, eta gorpuztea prozesu horiek. Zer egiten dugu, eta netarek egiten dugu, eta batzutan izutzen dira, izutzen gara, baina egiten ditugu role-playing-ak, role-playing, antzerki, marrazketa, bestelako etorkizun bat imaginatzeko, egiten ditugu joko ekofeminista bat, Leio Herreroren proposamen batetik abituta, egiten ditugu taldekatzeak modu oso diferenteen bidez eta ez da bilau eginda. Lanetarek egiten dugu, eta egiten dugu, batzuk konturteko dira, eta batzuk ez. Alternatiben asokak bai egin ditugu. Apursua lanetarek. Eta gero eurak proposatu behar dutena, klaro, komunitate didaktiko hori diseinatzea eta dutazea. Baita ere, aktiboa, dialektikoa eta dialogikoa izatea, ez? Zintan eztabaidaren espazioa, elkarrizketaren garrantzia, entzutearen garrantzia, zalantzan jartzearen garrantzia, eta baita ere, harremanak aldatzearen garrantzia, ez? Ikasle rola aldatu, irakasle rola aldatu, eta gure harremanak aldatzea, ez? Eta hori, eta hori osoan zehar, ez? Konfiantza espazioak sortzea, azkenean eurak ere dinamizatu behar dutelako, eta bestela horretan egiten dena, ez? Eta baita ere, esplikatzea, nire jarduna esplikatzen dut, zergatik planteatzen badan ariketa bat, nola planteatu den, nondik sortzen den ideia hori, guztia saltzen da, eboluzioaren inguruan, ez da bakarrik ematea, da saltzen zerdan hori, eboluzioa aplikatu nola egiten diren, zertarako egiten diren, guztia saltzen dut. Saiatzen naiz, ariketa informazio gehien ematen, eta zerken guztiak ematen ez. Dialektikoa ere, konkretutik abiatzen garelako eta garrantzitsua da. Azkenean, oinarri pedagogikoa dialektikoa da, abiatzen gara konkretutik, eta konkretua da gure realitate konkretua,
personetan krisi testuinguruak, baina baita ere niretik abiatzea, ez? Eta niretik abiatzea da nire gorputzetik, sinismenetik, usteetatik, jakintzeetatik, ez? Hortik abiatzen gara, eta ariketa batzuk egiten ditugu hortik abiatzeko. Eta gero hori montezan abilatu, abstrakzioa bilatu, teorizatu, horren gainean, beste teoriekin apuntuta, gero, berriro konkretura bizteko eta aplikatzeko ikastetako guztiak. Orduan, horrelako zer egiten dugu, baina hemen garrantzitsua da, are gehiago unibertsitatea, bezalako espazio batean askotan, ez? Gorputzari eta emozioei ematen jaien garrantzia, kontuan hartzena, ez? Batzutan, ebaluazioak egiten ditugunean, ebaluazioetako bat da, nola sentitu gara, ez? Egiten dugu marrazik, egiten dugu antzerki, egiten dugu nola sentitu zen, hau egiten dugu eta zer eragin izan duen honek, ez? Eta bestea, metodologia aktiboa ulertzea, metodologia inklusiboen bidetatik, ez? Zer garrantzia daukan kolektiboa, komunitatea, taldea. Taldean egiten dugunean da, talde txikietan egiten dutenean, eta taldea handia. Taldea handia nola gauden, nola zentzen garen espazio horretan, ez? Zintzuk diren garatasuna, ikasteko, eztabaidatzeko, gure gogoa, gure naia, gogoa, eta jardunak egiteko, ez? Espazioak zaintzea. Eta espazioa, guri egokizu zaigun dela farmazia komunitatean da, iaia honeko dukoa, gara opegatuta, ontziak eta maiak eta horrekin oso gaitzatzeko zen naiz, gure da zenkatzen den. Eta ortega dago, mesedez, altzatik ezkera, zeratu nahi horregon, eta gainera ezin ditugu metodologia aktiboak geratu batik hauetan. Klase asko kanpoan ematen ditugu, edo zegatzen gara, gainera gazteiz, eta orduan ditugu patio batzuk, parketxu bat, baditugu hortu ekologikoa, Arabako kampusean irakasle batzuen proiektua dana, zegoen, eta orduan hortura ere bagoaz dinamika batzuk egitera, eta askotan behar dugulako ikasleratik urten, eta egotea beste espazio batean. Mugitu behar garelako, edo zerbait egin behar dugu, orduan, kanpoan. Zer gehiago. Eta segatzen gara, ordenagailuaren erabilera ahalik eta gehien murrizten. Horregatik posible dugu beste espazio horiek erabili, probestu eta horrekin bat egin, ez? Eta ez baina modu teoriko batean, ezik eta horrek agintzen. Bukatzeko, ondo goaz, denbora ez bai, ondo goaz. Bukatzeko eta aipatu diren gauza batzuen harira, ez? Ikasturte osoan zehar, ez bakarrik hasieran, egiten dira ebaluazio parte hartzaileak, eta orduan informazio pila bat jasotzen dut irakaslaiaren inguruan eta gureak ekarpenak egitea irakaslaileari, ez? Bukaeran egiten ditugu ebaluazio batzuk, ez bakarra, eta bitako bat da horritxo batean, odolako horritxo batean, idaztea zer ateratzen dut nik irakaslaian. Orduan, hori informazio guztiak jaso dut, egia esan, batzutan harritzen naiz, eta idatzen, eta zenean, igual lau esaldi eta posiblea zaila labur ditu, eta hor niretzako da, tresna bat, superbalioa. Espresatzeko, euren moduan, euren tonuan, euren lenguaiaz, zer atera duten irakaslaiak erratik, ez? Eta gero hori hartzen dut eta sistematizatzen dut, hori anonimoa da, zer adikera anonimoa da, eta bereziki da, nik ere tresnak jasotzea. Zer atera duz analizio horretatik, ebaluazio horietatik, eta badaukana harremana horrekin, ez? Krisiko sozialari nola erantzun, hezkuntzako sozialetik.
Eta azpimarratzen dituzten ideia batzuk dira pentsamendu arlokoak, esan zago, eta baloratzen duten gauza bada oso irakasgai kritiko eta reflexibo izatea, pentsatzeko aukera ematea, pentsatzeko eta zalantzan jartzeko aukera ematea. Eraikitzailea izatea, propositiboa izatea, irakasgai bezala. Hau nik dutzen dut ere, sorkuntza pentsamendu baten bidetik, pensamiento kreatibo, ditzen duten zerbait, uste dut oso importantea dela, krisi sozialaren aurrean jarrituko beste tresna batzuk eta beste tresna sortzaileak izatea zentzu horretan, eta jarritzaileak izatea zentzu horretan. Balorazio batzuen artean, hau lotzen da alternatiben eraikuntzarekin, eta batzuk zuzen dute alternatibak ikustea, ikustaraztea, gorpuztea, ze garrantzia den esperantza lantzeko. Esperantza eta esperantzaren pedagogia bat bideratzeko. Psikosozialaren aurrean alternatibak behar direla, baina baita ere eitzaren bidea izatea. Eta hori da, ibatzen duten zeo-zer, euren lenguaian gauzak aldatu daitezkeela pentsatzean. Hori da, igual egin daiteken ekarpen bat, hezkuntzako sozialaren bidetik, eta egia esan nola aipatuko, baina zuek aipatu duzuena, pentsamendu konplexu hori, baina pentsamendu konplexu hori ulertzen dutela arazo ezberdinak interrelazionatzea, harremanetan jartzea, eta harremanetan jartzean eguneroko esperientzia arazo global batekin, konkretutik abiatzen garenean hori globala bihurtzen den. Ipar ego arteko harremanak horiek ere aipatzen dituzte. Eta, klaro, niretzako konplexua den hori askotan ulertzen dute abstrakzio bat bezala. Eta hori bai dela eskutua. Interrelazionatzeko kapazitatea daukagunean ondo, baina abstraitzen garenean gehiegi, hori regulatu. Pentsamendu konplexua horrekin, bereziki harremanetan jartzen dute. Eta gero, ez da bakarrik edukiak, ez dira bakarrik metodologiak, dira ere balioak eta jarrerak, eta irakasgai hau da, ingurumen hezkuntza eta gizarte ohitura. Educación ambiental y prácticas sociales, zer gertatzen da beste arlo horrekin, jarrerak aldatzearen garrantzia, edo praktikak aldatzearen garrantzia, ez eguneroko praktika sozialak aldatzearen garrantzia. Nik hau ezin dut ebaluatu. Ez dut informaziorik, sobre segurak ere gutxitan epatzen dute, batzuk epatzen dute, eguneroko praktikak ere aldatu joan dira. Honi esker, esan nahi dudana da ere, balioetan ez dugula, eta hezkuntzako soziala balioetan ere zentratu behar dela. Kasu honetan, eta ebaluazio horiek irakurrita eta aztertuta, aipatzen dute ikasleen rola aldatu dela. Nik esango nuke ikasleen rola aldatu behar dela, derrigor, porque no les queda otra. Metodologia aktiboak pentsatzen ditugu, rol aktiboak behar ditugu danan partetik, niretik bebai, baina niretik bebai, eta nik hau horrela komunikatzen dut gehienetan, danok ez bat egiten, ez doa aurrera, hori honean hartuta, aipatzen dute parte hartzea, arreta, entzumen aktiboa, implikazioa, ardura hartzea, erakustu eta hori direla balio batzuk, hezkuntzako sozialak presentzia gondak direla, ardura, kompromisoa, entzuketa aktibo hori elkarrekin ikastea, horiek guztiak aipatzen dituzte. Eta gaztenderako taldean, asko agertu da esaldi bat, eta asko gustatu zait, asko aipatzen dute, salir de la zona de confort. ¿Cómo salimos de la zona de confort? Porque no les queda otra. Baina hau importantea da, krisi ekosozial batean murgilduta gaude, nola aterako gara hemendik. Badago bebai erosotasun, gizarte erosotasun baten nanik altzatzearena, nola ateratzen gara hemendik. Eta ateratzen gara beste bide batzutatik. Hori ere aipatzen dute eta ez dut esaldi egokia dela.
Eta metodologia hauekin lortzen duzu ere eskema batzuk agurtzea. Eta hezkuntza ere beste modu batean ulertzea. Hori da ikasten goazen prozesu honetatik. Arazoa, oztopoa, zailtasuna eta pila bat. Denbora falta, irakasle falta, kasu honetan hau beste modu batean egin daiteke talde bat egongo balitz, bikote pedagogikoetan antolatuko bagina, baina hau da horrela, ez horrelako baldintzarik, gaurko gutxienez hemen, hau egiteko. Eta ikasleen aldetik ere jasotzen den beste zera da, ez nuen uste unibertsitatean horrelako esperientzia bat izan dezakeen. Eta hori uste dut ere oso presente izan behar duguna. Azkenean da irakaskari bat, gradu batean, aletsu bat, baina oso goza solte bat solte bezala bertzen dena, eta hori oso problematiko izan daiteke ez. Zeure sentsazioa da hori ez. Hau ez nekien hau posibla zenik hemen. Hablako praktika bat eratzea hemen. Ja, baina ez daiz, orokortuagoa eta izan barko diratik ez. Eta hori da jaso dutana. Oso ondo, eskerrik asko zure praktika partekatzeagatik, eta orain zentratuko gara gehiago UPN-en daukagun beste helburu batean dela zelan lotzen garen unibertsitate eta gizarte eragileak eta horrek ere gainera potentzialitatea duela hezkuntzan eta zuen praktikarekin lotuta. Orduan, horatzen gaitzuko gara berriro, gure hiri eta herrietan inguru naturalaren kontra doazen eta sozializaziorako espazioen kaltetan doazen praktikak identifikatu ditugu guk taldea. Adibidez, zuaitzarrak moztuztuzten nola bitxi deuston, arbiztapen txarra, edo espazio individualizazioa, aurkiak eta horrelako jartzen dutxien oztopo bat erdian, adibidez, hori modernoa da, baina zer dago horren atxen, ez? Orduan, zuk ordea, auzoekin zein eragileekin elkarlana sustatzen duzu zure eskoletan, kontatu duzuna. Orduan, tokian tokiko behar izanak kontuan hartzen dira horrelako praktiketan. Orduan, gure galdera da, ea banduen honek hirigintza eredu jasangarri batekin ikusi dagoen, eta gero, ea praktika hauek ez eragileekin edo auzoekin egitea, zelan aberazten duen hezkuntza prozesua kolektiboki egitea. Gero, basein errazten, prozesu egietatik. Lehen igualen ez denean egin izatu praktikatan, honekin gehiago harremantzen nolako, ez? Zer, gure kasua konkretuan, lehen esan duzuten irizpide horreko horiek ere eramaten dugunean hezkuntza da. Bereizten dira, nire esperientzi konkretuan bi egoera. Bigarren mailan, ematen dut irintzara sarrera edo, zorren horrengo kontaktua egintzekin, baina eta pikoko taldeak dazkau. Eta gero, bosgarren mailan, autazkoa, planifikazio estrategika, erderat, eta ikasle taldeak normalean da 15-tekoa edo. Orduan, praktikara eman da, eta eragileekin harremana, eta aplikatu batea da hor da, oso desberdin ematen da baten. Orduan, bigarren mailan, izan zitezkeen milaka helburu, baina gizarteratze hori edo harreman hori, orokorrean oso ados nago, zueko aipatu dituzuen beharrekin, nola kontzientzia emango daiteke, espazioan eragina, ordenagailuan eragina hezkuntzan, eta oso guzti horiek bi mailetan saiatzen da aplikatu. Baina, klaro, egoera ere oso testuinguru oso desberdina. Eta orduan bigarren mailakoekin helburua da ulertu eta pentsatu kritikoa garatu.
iriakeko. Eta zu irigile bezala, ze papel dakazu gizarte honetan. Nolako nagizortzeak krisi honetan. Orduan, lan egiten dugu observaziotik. Eta gizarteakin dakan eragileekin edo daukagun harremana da irterik aldera, ere ez digu balio. Eta hori, arkitekturan, ja espazioa aldaketak pixkat ematen egin dira, eta badakau aula desberdinak dazkau, kaiak daitezke, zartu daitezke, eta badakau aukera hori, baina. Helburua baldin bada, bigarren mailako ikasle hauek, gainean normalian, eta bide dugu bezala, gure txiko horrekin zara egiten dugu, ez? Eta gainen arazo identifikazioa da ikasle osasuntxu 20 urteko bere arazo nagusia dela ikaslea gainditzea. Beste dana, ez dute, orokortasunean baina orokorrean ez dute ikusten. Orduan, ikaslean hasieran, observazioan azkenean, ikade hartetzean, eta nahi gainean jartzen azkenean, ez da arazin martzaien aurre, egintzatik, langintzatik, hau da urtero. Irtetzen da, arkitekturatik fotokopiak atatzen duzten pareko dendarako zebrabide bat behar da. Orduan, helburua da, nik ere gai izateke, betaurreko zalda beharkat, edo betaurreko gehiago jantzioa dituzu, ze beste gauzak ikuste sentzitze, eske irigilea zen izango zeaten, ja pertsona bezala baita, ez gizartean dago pertsona bezala baita, profesional bezala ezin ez zuten zigorra gari gutxi. Orduan, bigarrengo maila horretan, lana da, lanketa da, gelan, baita ere metodologia aktiboakin edo arazo, pentsamendu kritikoari, baina pixkat ze arazo ikuste izuzte gaur egungo irila. Eta simplicidade eta norbeanakotasun hortatik, komplexutasun horta, salto egiten den hori konzea. Arkatak eta horri handiak eta kolaboratiboan laginda, nola jotean gutxineka ulertzen, ze harreman daukan, bestalde, hirian formak, diseinuak, eta hartunean erabakiak, gizartean ematen dinamiketan. Eta gizartean dinamiketan esan nahi du, gizarte guztian dinamiketan. Eta orduan, jartzea, indezakeun bilingoa, hainbeste ikasleekin ez du ematen gehiago, da rolen banaketa edo inkluso izan behar kalea, konprako zeakin narituakin, edo empatiako landu, ikusteko hiriak zenbat oztopo jartizkion zenbat jendei. Eta, esango nuke, lortzen dela, eta gai ere baloratzen dutela hori zesortzen dira. Atzo fijatzen nintzen, claro, ez igual, egunerokotasunen ez gara gauzak aukeratzen. Hori da, ama izatetzean arte, igual ere ez zera fijatu horrek zurekin eraginaren ituzen batzetan. Claro, espazialidade hortan, pentsatzen hasi behar badezu, diseinatzaile bezala, nolaziko zen pentsatzen, ez badezu aurrez hori den gaude. Bigarren mailan pixkatari. Eta gero beste, igual, pausoak gehiago ematen dugu bosgarren mailan. Bosgarren mailan bai, talde txikiakin daudenen dian, eta arazo handi bat identifikatzen da. Eta da, ekaren eripatu da. Teorikoki gano gara, jarrenak eta horreko jantzitu egula, eta bat, jasan gabea gara, eta bizitu dut egiten, ez dut aldatzen dut janera, bizitzan, hitzetan gelditzen da, asko ez, aipatzen zen hori. Nola pasa, teoriatik, beretan, eraldaraketa reala. Garmaiak ikasgaiak bai negitzen digu pixka, hori lantzen, akziora pasatzen, eta akziotik ikastea. Orduan, hortarako ezinbestian zaigu ezin dugula akziora pasako gu bakarrik gure dela,
eta ibarrea egiten, kasuntan, planitza estrategikoa, eta erabiltzen dugu hiri agenda, oinarri zela, ezagutzen zuen, baina hiri agenda badator, garapen jasangarriko 11. helburutik, eta garatzen da nola etorkizuneko agertoki batzuta iriz gaitezken idalerro batzutatik edo plan batina, akzio plan batina. Eta normali izaten dira tokiko akzio plan. Orduan, hori da ikasgaian izango dut eduki. Nola garatu akzio plan bat irinpatzen. Nola ingo dugu hori, ez bagea lekuratzen. Eta lekuratzeak esan nahi du, lekuratu gaitezke planoak aztertuta, eguzkia, baina lekuratu ezin gaitezke guztiz lekuratu, ez bada bertan bizitzen, espazioa bizitzen, eta gero inguruan bizitzen horiek, edo espazio hori erabiltzen duten horiek, nola bizi duten ulertzen. Eta orduan aurrenengo pausuak, normalean gaidea inguruko eragileekin kontaktatzea, claro, lau hilabete, amabosazte, ez duzteatzako ematen, hori ere, pixat kontra kaula egitzen horrelako sistemak aplikatu nahi ditugu. Saiatu gara urte desberdinak, kasu berdinean lan egiten, edo ikasgai desberdinak elkartzen, bat lehenengo laubilekokoa, beste beraren laubilekokoa, horrela pixkat, baina ikasleak ere ez dira berdinak, zeutazko da, pixkat komplikatzen. Ekari batzutan, pixkat espektatibak etxi behar dugu, eta balio du egiten den horrek ere. Eta orduan, normalean auzo mailan egiten dela, eskala egoki bat iruditzen zaigulako denbora hortan lantzeko, normalean hiri agenda egiten dugula, eta hiri agendak badauzka 10 helburu edo, pentsatuko zuen, danetik. Ingurumenarekin lotuta daudenak, baina digitalizazioarekin, gobernantzarekin, mugikortasunarekin, etxebizitzarekin, gai bakoitza izan daiteke master. Orduan, horra ere, hasieran danetik itenen duen, azalean, pikarra bajatu dugu, orduan, helburuak aukeratzen dituzte gairen, interesen arabera edo, baina konkretatzen den. Eta gero aurten, konkretuki, normalean auzora joterea eragileen batekin konektatzen den. Aurten esperientzia, aurreko ikaspeteko esperientzia bereziki interesgarria izan zen, ze bilak gizarteratze, harreman hauek bilatze hortan, jarri izan gurekin harremanetan Kutxa Fundazioa. Kutxa Fundazioak badauka programa hitzetik ekintzetara etzen dute. Hau da, gure burua, konkretuki hori da. Eta horten, lantzen zuten, 11. helburu. Eta komunitate jasangarri. Hitzetik eta ekintzetara programa honek proposatzen zuguna zen, batean horrelako eragile elkarte, hiri mailako elkarte desberdinak biltzen zituzten kreazio prozesu baten, eta hortatik helburua zen klik batzuk sortzea. Eta gaire klik deitzen zioten zerbait espazio publikoan ingo da akzio bat, nun jendei lagunduko dion klik egiten. Klik, esan nahi du, jasangarritasun teoriko hontatik, igual jarrera aldaketa batean pasatzen. Orduan, nola txertatu prozesu hortan arkitekturako ikasle. Orduan, erabakiren posgarreneko ikasgaia egoki izan zitekeela. Eta horten konkretuki, orduan, ikasleen artean komentatu genuenean parte hartzeekin ados zeuden, suposatzen ziren eskolaz kanpoko prozesu baten parte hartzeak ere. Eta orduan, bi ikasle Olondrez, parte hartu zuten Kutxako prozesu honetan, beste 30 marrera elkartzen zuen. Eta prozesu hortan, klik batzuk sortu zian eta aukeratu zituzten.
Eta astero, guk bitartean jarraitzen genuen auzoan diagnosio ezbertan lanean, bertara joaten, bertara egiten, autobasian lantzen, zintzen arazo nagusiak auzoan. Eta horren gero, elkarlanean sortu dugu, klik baten arduradun inean, ikasle bat egitean arduradun, beste bi elkartekin batean, eta orduan, helburua zen, ikasgaia azken egunean, eta klik hau aurrera eman danen artean. Horreik hau kontua behin ezkenatzen zuten, baimenan eskaera, eta nire papelak asun kontan, laguntzaile edo apoio edo. Eta, klaro, behin jarrera aldatu da aurten. Ez genuen lortu, hainbeste, herritarrekin edo zotarrekin konektatzea, baina iruditzen delako ere, 15 askotan. Ezinezkoa dela. Baina behar du, eta jendeak ez daukan ez denbora sobran, eta parte hartzearen egintzan ere badauka horrelako koska bat. Nahi dugu jendeak parte hartzea gauza guztietan, eta jendeak ezakan ez denbora, eta gainazter parte hartu zertarako. Ariketa teoriko bat diteko, horrela dago koska kontraesan bat. Eta orduan, zentratu ginen, kasu honetan, begizare elkarteak parte hartzen gurekin, dala ikusteko zaitasunak biztan gaixotasunak edo dauzkatenak eta zaitasunak dauzkate ikusteko. Eta horren esplikazio duten oso ondo haiek, nola itxuak zenbat identifikatzeko, baina ze iskutuan edo bizibilitasuak dauden gaizki ikusten duten pertsona. Eta arkitekturak edo egintzak ze eragin daukan pertsona horien bizitzan. Eta orduan, klik hortan, elkarlanean sortu genuen, horrako betaurreko batzukin, mobil bidez, simulatzen zen beraien eguneroko bizitza batzuk. Zuretxo batetik gara ikusten dute, besteak ez dute ikusten kolorien kontrastea, orduan, klaro, hori jada ez da txekorretik kanpo agetia eta izateen konpletxetasuna, baizik eta bat kolektibo konkretu bat, kasunetan, empatia hori sortia zizkiate. Gure proiektu lan kontu bat anatzeko, zeko, gure erronka ere bada, gure estetika munduotatik, alata gauzotia, eta hori bagimentua baten bada, grisa, horri bezkoa, eta aukia ere karratu eta grisa baita eta inkerratu eta neketuse, diru gehiago gustatzen zaigola, hori arduan horien arkitekto estilo fantastiko horrekin buskatzea ere gure erronka bada. Eta hortarako azte horretu, gizartea esatea igunean. Osea, asko zer gehiago gustatzen zait, irizarra, ikena izatean beste gauza guzti horiek danak baino. Zer gaitik? Eta zerretik gure eskolan erakusten duen arkitektura eta gure ikasle gustatzen zaiena, ez zaio beste mundua ere gustatzen. Orduan, hori ulertu bat bakan dute. Eta gizarte eragileekin harremana hori emaziko, zaplazteko bat. Izateko, ze raioa izan pentsatzen, eta zeinentzako ustezu diseinatu behar bezala arkitektura egin. Eta funtzionatzen du. Funtzionatzen du neurri bat gure eskola, diseinu eskola bat eta alperrizatuzuntzea graduan iztitut portzentaia garean. Claro, proiektos ikasgaia, eraikinak proiektatzea arkitekto on bat bezala, ehuneko berrogeita hamar gutxienez bada, usuario kamina dauka, herriak oraindik ere nola iteke. Argi dago, arkitekto estrella hauek edo hitzar hauek ez batzuk ez dira behar, beste, baina oraindik ere ateratzera pixka mentalitatea. Orduan beste ikasgaiak edo beste ikuspuntuen txertaketa graduotan, iriste zaie batzuk, eta horrekin konformatzea, hori ikatzeko pixka.
harreman hori bilatzen. Zubio igual oso txutaria. Izteko zati bat bera, bale? Gero igual ez dago galderatik. Bale, oian zuk ere, ikastelara eragileak eman dituzu, batez ere mugimendu ekologistako kidea, ez? Eta zuk ere, zerbait egiten duzun apustu alde, eta ze potentzialitate ikusten dituzu alde batetik. Eta gero ere zure esperientzia dela eta gure dugu ekin ere gizarte unibertsitate harreman horretan, ze uste dugu hemen hori lantzeko asko dagoela egiteko eta zuk Argentinako esperientziatik badituzula ikaspen batzuk. Eta duen igual horretatik ere ekarri dituzu ideia batzuk eta agian duk ere praktikan jarrian ditu. Bai, no sé, toca naiz lagu horreita. Bai. Bueno, nik uste dut herri mugimenduarekin harreman horiek estutzea oso garrantzitsua dela. Nik gauza asko ikasi ditut, unibertsitatean eskaintzen zituen taller eta ikastaletatik eta guzti hori, tresna asko jaso ditut hortik, baina tresna asko jaso ditut herri mugimendutik eta herri mugimenduko esperientzia horregatik. Eta badaukagu ere gure mailan ekartzenak egiteko ez. Uste dut harreman endatu behar dela eta ni oso kritikoa naiz ere enpresa nola sartu den unibertsitatea, enpresa eta merkatua nola sartu den unibertsitatea, eta nik uste dut azkenean urteetan oso presente egiten dela, ez? Ez bakarrik helburu nagusia delako gure ikaslean lan merkatuan sartzea eta horretara prestatzea. Baizik eta gauza berdina da, enpresak eta ze nola sartu da unibertsitatean, eta ez bakarrik kurrikulumean daukan eslada, nola gertatzen dugu kurrikulumenak, nola perditzen izan diren gaitasunak eta ikaskuntza emaitzak, eta zer praktikak egin behar dituzten, ingurumen zitutako ikasleen kasuan derrigorrezko praktikak dira enpresetan, eta zer esanik ez, enpresak duen espazioa kampusean ere ez. Ez dakit nolakoa den, baina egirako kampusak askoretan baritzera da, ez? Supermerkatua, optika autoeskola bat, bankezea, zein, ze presentzia dagoen hor. Orduan, enpresa sartu da bete-betean unibertsitatean, eta unibertsitatea sartu situazioa, ezagutza zientzia egiteko, eta enpresa sartu da bete-betean, eta batean ere zabaldu zizkio baina bilatean, eta herri mugimendua sartu. Herri mugimendua kanpoak eratzea. Eta kasu honetan, uste dut hori ikusi behar dugu. Eta enpresa sartu da, eta hor bai zumarratu nahi dut, gure logiketan eta gure egiteko moduetan eta gure lenguajean, ez? Ez egiten da rankingen inguruan, ez egiten da bikaintasunaren inguruan, eta bikaintasuna bihurtu da lehiakortasuna ez ere esatea arren, lehiakortasuna da enpresaren teknika bat, baina gu bikaintasunaren alde egiten dugu, eta zer nolako baldintzak esartzen duten, ez? Eta ipatu nahi dut ere prekalizazioa, denboraren abar zapatzen zela, zeratzen dugu modu produktibista batean 15 orduetan, egiten, baina baita ere lan baldintzak nola aurkeztu diren, eta ze prekalizazio dagoen bereziki ordezkoen artean. Ordezkoak diren ikasleen artean, horrelako baldintzetan. Bestelako unibertsitate ereduak ere egitea, egiten dugu adibidez. Eskatu didate Argentinako esperientzia hori partekatzea. Bueno, uste dut oso bestelako esperientzia dela eta oso baldintza berezitatik abiatzen direla eta baldintza erdidura berdinak han eta hemen.
orain izan duen anagatik ere. Baina, bueno, akutsu bat dela partikatzea garen, Argentina nik izan ditut bi esperientzia. Bat izan zen ikaslea bezala. Ikasle bezala nintzela herri unibertsitate esperientzia batean 2000 batean, eta 2001 oso urte garrantzitsua izan zen Argentina, naturalitatean izan zelako guztiak beste, naturalito guztia hor dago nintzen eta hortik ikasen nuen. Herri unibertsitate batean nengoen eta gainera kalera zen ikasmen handiak ez, ematen nahi ziren espazio bat, ere modunarentzako bai. Eta 2008an izan den aukera bueltatzeko ikerketa banaldi bat egitera. Eta kasu honetan egon nintzen UNCI, Universidad Nacional de Quilmes, unibertsitatean. Eta zein zen hor esperientzia? Bueno, Quilmes da Buenos Airesetik 20 kilometrotara dagoen auzo herri handi bat, eskala kontuan hartuta, 50.000 biztanle dira Quilmesen. Eta kokatzen da Buenos Airesen hegoaldera. Ez da auzo zaurgarrienetarikoa, baina hegoaldearen ezaugarria izan da bizi baldintza txarrak kondensatzen den auzoa dela, ez? Oso eta populazio zaurgarria bizi izan da bertan historikoki. Eta desokupatuen mugimendua, movimiento de trabajadores desocupados ditu zana hor, herri mugimendu garrantzitsu bat sortu zuten bere garaian, hegoalde horretan dauka intzidentzia gehiena, ez. Eta nego nintzen unibertsitatean hor kokatzen da. Eta hor kokatzen da, eta realitate horretara sustraituta dago. Unibertsitate hori sortu zuten 1999an, oso kuriosoa da, ze fabrika hori bat zen, oial fabrika bat zen, eta oial fabrika hori esagetu zanean hor edeki zuten unibertsitatea, eta funtzionamendua oso diferentea. Barrura begira edo, graduak oso diferenteak dira. Niman nintzen arra izan zen bereziki ekonomia sozial eta eraldatzailearen eremuan banean zeuden fakultatearekin. Antolatzen ziren bikote pedagogikoetan. Bilerak zituzten astero. Eta ez bakarrik komentatzeko fakultatearen barruan gertatzen zen, baizik eta Argentinan gertatzen ari zen 2007. Ze egoera sozioekonomiko zegoen momentuan, eta ze greba pila bat zeuden momentuan. Eta horren parte ziren, eta horren inguruan egiten zuten fakultateko bilerak. Zerara izan gertatzen gure herrian osoan. Gure pertsonaren askotan hitz egiten dugu guretaz eta zerara gertatzen gurean ziesko. Ziesko, baina ez dut fokoa jarri zer gertatu nahi dut. Eta hori bai bat. Eta antolatzen ziren ere herri hezkuntzaren zeratik ez, oinarrietatik, eta bien artean bikote pedagogikoa zuen, eta bikote pedagogikoa zuten klasean. Eta egoera oso prekarioa izan da, Argentinako unibertsitate publikoen baldintzak oso txarrak dira, eta jarrien baldintzak historikoak oso txarrak izan dira, baina badaukate antolatzeko beste modu bat. Eta unibertsitatea hori nahiko berezia da, zuten programa bat izan extensión universitaria eta incubadora social, bi programa, hori arratek izan zidanean, kontatu gutxu bat esperientzia horren inguruan, pasatu nahi zogunean ez da bere, zertan dauzen orain, ez? Eta, jarraitzen dute berdinean, ez? Extensión universitariako programa horiek aurrera eramaten. Eta kasu honetan desokupatu mugimenduarekin. Ere, ez? Azkenean formakuntza bat dago, mugimendu horien erreferentei bideratutakoa, hori artean eskubila emakumeak. Orduan, formakuntza bat unibertsitate mailakoa, herri mugimenduko erreferente horiekin eta horientzat. Orduan, hori oso presente dago.
Eta horretarako ez duzu behar ikasketa akademiko bat, hezkuntzaren meseratik irakurtzearekin, irakurtzen eta ikasten jakitearekin, hor badokazu sarbidea unibertsitatea, eta hemen aldiz, behar duzu beste oinarri batzuk ezkigute hemen egoteko, ez. Eta esperientzia honen barruan aztertuak, eta lehen aipatu duela, musean badagoela supermerkatu bat, eta bankeitza eta taxizia bat ezok, baina egitzen garaian paseagoan alako tendatzu bat, eta tendatzua zen agroekologian, oinarritutako produktua esatzen zituztenak, bertan ekoiztutakoak, eta herri mugimenduak ekoiztutako produktuak zeuden. Zaren nahi, unibertsitatean aztertuan, gurean sartzen da, olako supermerkatu dut esan bezena, baina hibide deseko hemen, eta han aldiz, agroekologia egitezela, bi esperientzia oso diferente, uste dut asko ikasteko dugula esperientzia horietatik, baina gaurko oso dutiko. Vale, eta bukatzeko igual nahi zure esperientzia gehiago dakazen ikusia irakasleen arteko saretzearekin, adibidez zuba izan saretuta disiplina ezberdinetako beste irakasle batzuekin, eta adibidez gaurko hori azkarnaren tailerra, gero egin dituzu hitzaldi horiek, disiplina arteko saretze bat badaukazue, unibertsitate bat, baina kanpoan ere basaude saretuta beste elkarte baten duen. Zergaitik saretzeak, ez? Guretzako gaira partekatzea eta ze ordura ekarri dezaken unibertsitate izate lotura horretzen. Bueno, uste dut argi geratu da, horrekoetan ere, zergatia, uste dut berezia denok guretzeko gura. Funtsezkoa dugu, hori etikatzen gaituelako, beste ikustegiak kontrastatzea, osatzea, eta, bueno, saretze edo aztarnaren kasu horretan, disiplina artekotasuna ere lantzeko, eramateko historio guztia beste testu inguruetara, beste disiplinetara, eta era berean ere, gure disiplinak erikatzeko beste horietatik, uste dute zergatia, bada bastante logikoa, identifikatutako ardatz, oinarri edo premisa horiei helduta, bai disiplina artekotasunari dagokionez, edo unibertsitate mailako saretze hori dagokionez, zein herri mugimendu eta bestelako eragileei dagokionez. Unibertsitateak izan beharko luke, testuinguru horren parte eta testuinguru horren parte da ere, gizartea bera. Orduan, claro, egia da, eraiki dugula hemen akademia badako eraikin edo ez dakit, fantasia isolatu moduko bat, erantzuna emoteko, hori, geure gizartean, indarrean gauzen korronte hauei, merkatu hori, finean, baina funtzean, erantzuna emon behar diogu, gizarte erronka horiei, gainera direnak eta hor dauzen. Orduan, bueno, hildo horretatik, egiten duguna da, guztar moda, aldo duguna, testu inguru hori, itxi eta bogatu horretan, aldo neurrian. Tailerrari dagokionez, aztarna tailerrari dagokionez, bada, ezagutza zientifiko akademikoaren, horren, ez dakit, edapen bat, disiplina desberdinetara, horren jatorria dago, etxe honetatik ingenieriek eta gizarte hezkuntzako lankideek, ekonomikariek eta gizarte zientzietako disiplina desberdinetatik, heldu egin zitzaion unibertsitate honen ingurumen eta gizarte aztarnaren azterketari, urteetan burutudan prozesu ikerketa bat izan da, eta hor egin da lan desberdinak, parte horiek kuantifikatzeko, jarduera akademikoari asoziatutako inpaktuak ingurumen mailan eta gizarte mailan determinatzeko, eta ere, bestelako analisi multikriterioak egiteko, agertoki desberdinak aztertzeko edo konparatzeko. Horrekin batera,
tresna bat sortu zen, zera horretan, kalkulagailu bat, Excel horri simple bat, kontsumo kategoria desberdinei egokitu ahal zaizkien, kuantifikatu ditzakegun, parametro errazetatik abiatuta, kalkulatu ditzakegun ingurumen impactu kategoria desberdinak. Oso modu erraz, simplean, eta egin genuen tailer hori sortzeko, eta tailer bat diseinatu, horretan oinarrituta, hori harremanetan jartzeko, gizarte, alderdi edo gizarte impactu esate egon asko da, gizarte dimentsioa integratzeko ingurumen dimentsio horrekin harremanetan jartzeko. Eta, tailerraren lehenentzio bat diseinatu genuen, orain 2 urte, egin genuen lehenengo buelta bat, titulazio eta gradu edo ikastetxe desberdinetan, eta orain bigarren diseinu bat integratuz ere elikadura eta hori kontsumo kategoria, ez? Eta, zabaldu egin dut, eta gatu dut da. Finean orain, hori ditu zenbakia, 9 fakultaten, 23 irakasle, eta horre zikrizkuntzen dira, tailer hau, entzikioz implementatu egin da, 17 titulazioetan, ez? Hezkuntza titulazioak, ekonomiakoak, ingenieritzakoak, gizarte eta osasun zientzietan, eta historia eta geografia. Hau saretzen, horitzat edatzen testu inguru hori, edo horretaz baliatuta, testu inguru hori ematen disiplina desberdinetara. Hori izango ditzateke eta tailerraren apurtxuet ideia edo funtza. Gero, bialdean, gure fakultatean, zen gara, espaldi, oso impactu eskazarekin, esan dezakegu, baina aleginean, hori sortzen hezkuntza fakultate ulertzen dugu, zenbat lankide, gitxi. Hezkuntza fakultate bat izan da, hori, jasangarritasun hezkuntzak izan behar duela, hori, zentroaren kulturaren ardatz edo funtza, neko impactu esan marginala, dugu. Baina, aleginen jarretzen dugu, gure ikasgaietan eta eramaten eta baita ere antolatzen dudako hitzaldiak kanpo eragileak, akademiatik edo bestelako esparruetatik gurera ekartzen antolatzen dudako solasaldiak eta ikasleek dinamizatuta eta bideratuta, bideratutako dinamika batzuk bitartez. Eta, gero, opatu duzun elkartea, eseko zen kasua, elkarte bat sortu egin dana, orain gitxi, apur bat, ingurumen hezkuntzan, ingurumen hezkuntzaren alorrean, hori eraman gaian, edo esan da, ingurugelaren errautzetatik. Finean, hemen hezkuntzan, ingurumen hezkuntzan, daukagun trametako bat ere, badu bere dimentsio instituzionala, ingurumen hezkuntza pasatu da, hainbat urtetan, hezkuntza sailean egotetik, hezkuntza sailetik pasatzera, ingurumen eta industria eta ekonomia garapen, ez dut hori zuzena, saio horretara, ekonomia eta industria sailak hartu du ingurumen hezkuntzaren ardura, ez dakit, otzoa, oialdegia zaintzen jartzera ezala, edo, ez dakit, arrautzak otzoaren etxean, edo aseriaren etxean izan da, ustearen paretoa, eta horrek ekarri du, ingurugelaren disoluzioa eta asimilazioa, disoluzioa ez da, asimilazioa berritu guretan, hezkuntza sailaren, berrikuntzako azpiegitura edo sarea. Eta, klaro, kezka horretatik, horko lankideen sustatuta, hortik sortu zen da, esekoz. Eta, horretan egotean, kasuan, kasuan, gudatzen dudan moduan, unibertsitatea irakaskuntza, unibertsitzen dut gizarte konpromisoa, eta edapena edo transferentzia, gure izatearen oinarrietako bat, irakaskuntza edo ikerketa moduan,
Eta gainera hori, gainera egon dugu, biderazioa da, ez? Guk ikasi egiten dugu, eta guk ikasitakoa ere, nolait irakatzi edo izlatu egiten dugu, ezta? Orduan, uste dute hori funtsezkoa da, eta potentzialtasuna da, infinito, horre sortu dira aukerak, horrek aurrera elikatu egiten dira, sinergiak sortu egiten dira, harremanak, guzti honek beste dimentsio bat, hartzen du. Askotan, dimentsio gaunago bat, egia da, oso horren sortzen direla, ez dakit, gatazka, lehen epaten zuen batzuk, ikasleek nahi dutela aprobatu, eta hor ere, gure ardura guzti hauek dira gureak, baina ikasleen interesak hor da gure askotan, interes txoke bat edo gatazka bat, guk nahi dugu ikasleek begiak zabaltzen, eta horrekoak aldatzen edo lehenteak edo beharakoa, ikasleen nahi dugu edo aprobatu, edo bikain bat, edo bakoitzak bereak. Eta, klaro, kasu honetan ere askotan, izate erabilekin lan egiterak orduan, akademiatik edo interes batzuk, eta beste aldetik ere, beste batzuk. Ez bakarrik interesak, askotan ere ritmoak. Baditugu, 15 aste, kasu dikonenean, nik orain hasi dudan, azkenetan hasi dudan ikasgaian, hori hilabete daukagu, tengo erdian, 8 asteetan konkretuta. Orduan, klaro, horrek ere, testuinguru eskala denbora horrek, asko gertatzen du, zenbait gauza era, denbora erdian, mandanen zera nabiko ez da. Baina, ez dakit, horreka ez daiteke, ritmo horiek bateratzea, eta doitze hori, aldamoduen eramatea ez da. Eta horrein, Denbora, bat dugu. Orain izango litzateke, galderak egiteko tartea, orduan, bai hemen zein online nahi badozue, altza eskua online, Fernanda izena hitza emateko, eta hemen ere bai, orduan, horrela koordinatuko gara. Fernanda izu. Fernanda ezago? Bai. Baina, ikusten dugu partaia hemen, beraz, galtzatu zengoa eta bota galdera. Erderaz egin dezakezue, bale, ez arduratu, ulertuko gara. Nik galdera inoran ematen ez bada, galdera baino goixo eskerrak eman, diruei, zuen esperientzia partidatzea gaitxik. Oso interesantzia iruditzen zait, batez ere, oianena iruditu jata inbidizien mandi. Baina iruditzen zait, oso berezitzea dela, justo ingurumen hezkuntzari buruzkoa da, eta gainera zer planteatu duzu nola funtzioan hori garatzen eta irakaspenak eta batzen, eta nik uste ez dakit, gustatuko litzaileak gehiago jakitea, eta iruditzen zait partekatzeko modu zegoen, ikus dezan, ikus dezaten ze potentzial daukan horrek, Eta, nire gertatzen zaitena, nik hemen ematen ditut klaseak, elektrikoa sailean, eta orduan igual bereziki eskola hau, eta saia gai hau txertatzeko, eta irakasle bezala estatus handirik ez dakan batentzako are gehiago, esartu nintzen pandemia urtean, eta nire gertatzen jatena da, nik, ez dut desanimatu nahi, baina pixkat banago, ikusten, azkenean, edo lortzezu ikasgai bat zure ardurapian dauna eta zuk gauzak aldatu ditzakezuna eta edo bestela beste, bigarren mailako irakasgai handietan baldin bat zaude, irakasle talde baten azkena baldin batzea horreztakazu margin handirik gauzak aldatzeko eta gero nire esperientzia ere bada batzutan ikasleak hainbeste bideratzen ditugu beste metodologia batzuk bitxartez eta hain sartuta daude horretan eta irakasleen partetik ere hainbeste itzen da bultza norabide horretan zerbait oso ezberdina derrepentian planteatzen bazaile askok ere ez dakitela hor eta hori itzen badozu oso ondo inbiozu, ze bestela eta azkenean metodologia hauek badia saiatu eta esperimentatu eta aldaketak itxeko edo oso ondo itzen dozu edo zendatek iztu dituzte. Eta pixkak,
nola ikuste duzu edo, nola indaiteke ze itxura denez, eta gauzak ez asko aldatuko, hau ez da sartu biako litzateke moduan derrigorrian sartu behar izan dezagun, ez? Zagero dozentiaz, zuk ingurura begiratu eta ikustezu jendeak ez duela metodologiak. Oso gutxi zerate, oso ondo itxen duzue, baina oso gutxi zerate, eta leku batzutan oso gutxi. Baina gero dozentiaz ateatzen da, eta horrek itxura ganez, erakusten du metodologia aktiboak erabiltzen diala, eta, esperoko ezen duten jendeak hor punta-puntako notak ateatzen ditut, ez? Baina gero ez da, nola ikustu duzu, nola sartu daiteke, nondik bilatu arrakala, desanimatu gabe, itxoindia da jendea jubilatuta desagertu arte ze batzutan, ni hainez ikustu, jendea fizikoki desagertu arte ezin dela. Tristia da, eta pena bada, baina ez nola ikustu duzu. Zei, hauko emango zenio bete ni bezala, eta uste bagaudela, batzukola egona, zer. Hola, telegrafo itoki. Nik uste azkenean, hori, askotan espektatibak ere izugarria asko bizitzan orokorrean eta dozentzian ere. Eta pixkat, bakaso edo sensazio horrekin oso gutxi aurreatzen gauza. Baina bestalde, norbean jarrera aldatzea klasea emateko orduan bakarrik ere ikutzaitea badalatzen, bai. Igual, momentu honetan igual ezin duzu etxalako zu koordinatzaile, kabia bati biladarako, edo mila arazo batik, denbora, otan adarakoa. Nire esperientzitik behintzat, ez esperientzitik arkitekturan, talde batzuk oso handiatzea. Eta materia konkretu batzuk landu behar dira, eta denborak, gero dago jarrera bat. Eta hemen gaur entzen egon bezala, han gilan bertan, nik eman behar duten klaseak, eduki berdina datzitzen daiteke era askotan, ez? Eta hor badago zerbait zure gandik ematezuna eta gaien gandik jaso ere. Aldan berdina. Eta gero aldanian, nire kasuan nora ez da, adituan egiten gauza hauetan, baina esperimentaziotik eta intuiziotik pila bat. Eta, askotan intuizioak asko balio dira. Usten baizu, ez baizu usten hortan. Ez dakit ez ez konbenio bitxi, baina txago nizuke hori zera, eskura dekosun espakoan mintzat, jarraitzea, zerean. Media da, eta zaila da, askotan koordinatu bazarenean irakasleekidekin, barakidekin, hor badozela oztopo asko, resistentzia oso komoda gara, eta bereak, eta nik baditut lakideak, esan dituzun moduan, orain 30 urteko zara berarekin, eskola moten, eta modu berean, eduki berdinak, nola posible, horre zen bitxi egin dezakegu, edo egin dezakezu, zure kasuan, eta guk, igual, berak, uste dut anok pasa izan dugula etapa horretatik, orduan esan hori seguridad jarretzea, eskura dekosun esparruan, saiatzea, probatzea, eta, hobetzeko jarrai horretan, aldatzeako beldurik ez izatea. Nik urtetik urtera, gauza bera egiten dut, baina oso modu desberdina, beti dago doitze bat. Eta jarraitzen edo, ematze horrekin batera, esango nizuk ere abiatuak bilatzea. Niri asko elikatu nau, eta asko lagundu dit, horretan jarraitzea, nire kasuan ondoan lankide bat izateak, ez? Itxi gora bera, bakoitza bere pedradekin, baina pedrada partekatu batekin, honek erronkak edo kontuak bat izan da, eta estrategia hauetatik, partekatzeko baliabideak, partekatzeko esperientziak, eta doitzen joateko, eta aliatzen joateko akutsuren, geure inguruan zikeran, hori da ez,
impactua oso murritzak, oso eskasa, baina, hor dago, gure sailean, badaudela, beste zentroetan, sorte honez, ditugu harremanak, Gasteizko eta Donostiko lankideekin, hauan saretzen, apurka-apurka, abiatuak bilatzea, zure sailean, eta saia bada ere askotan igual errazago izan daiteke gure sailetik kanpo, beste disiplinetatik, ere askotan, eta horrek errazten du ere disiplinartekotasuna, eta beste disiplinen ikuspegiak integratzen gurean, gure ikasgaietan, eta hortik ere abiatuak egon, gure askotan errazago, partekatzen ditugu gauza asko, balioak, eta horrekin nahiko dugu, Zer esan entzun da? Niretzako oso esperientzia zaila da, askotan. Zaila da, baina ez dakit azkenan oitzen zaren txikitasun horretatik aritzen denbora guztian. Zer da, nire kasuan, soziologiako zeratik datorren irakasle bat, irakasle batekin orain, ni ez naiz formazio irakasle izateko, ni zera da soziologia logoa eta eslazak ematea egokitu zait, eta azkenean aritzea bekin, eta inklusioa, eta behaketa, eta batzutan sistematizazio prozesu bati esker, basoaz zure bidea egiten esparru honetan, baina ni soziologa nahi, klaseak ematen, Eta hori, ingurumen zientzietako graduan, etxu hori, farmazia fakultatea, zer dut esan, farmazia fakultatea, farmaziateko pisu gehien, eta espazio gehien, eta orduan, azkenean, oitzen zera txikitasun horretatik ariz. Eta, nik uste dut, jabetzea zein da gure tokia, eta nondik abiatzen garen, hori esan da. Eta zainatzea esperientzia horiek partekatzen, ez izateko, edo zergoteko horren izolatuta. Eta noratik ere horremarkoa banatzen zaldira, esperientzia horiek partekatzea, saretzea, alba da, eta baita ere balioan jartzen. Eta batzutan ekatan botatzen dut, ez bada dozentia zer horrek. Beste modu batean balioan jartzea, ez? Beste modu batean erabiltzen zara. Baina, egin aldana egin. Egin aldana egin. Geratu duen barik. Askore gustatuko nintzegoke hau beste modu batean izatea, beste modu batean egitea, baina galdintza hauek dira. Eta nik izan nahi dut ere, txikitasun horretatik edo, azkenean, batzutan, amagozartoietan konprimitu behar izatea, bakarrik egotea hori guztiak kudeatzen, eta moldatzen izan da, azkenan espektatibak ere bat jatzen duzu, edo igual, egokitzapen hori horrela da, igual hori izan da hezkuntza markoan gehienetan gertatu dena, eduki guzti hauek enkajatu behar dira hor nonbaiten, eta zen bolatik, baliabide editore egiteko, orduan zuten duzu, zein da ordan helburua. Bakela batzuk eskaintzea, eta horrekoa jantzea, begirada zabaltzea, eta hori da helburuzume hori, helburuzume hori da handia. Handiena, zer badaurak emana, prozesukin, balioekin, eta ez delako. Eta
Eta argi dago egoera asko aldatu dela, eta baldintzak aldatuko direla, gizartea aldatzen doala, ikasleak ere. Baina nik ere balioan jarri nahi dut, gure artean badaudela, ikasle asko motibatuta daudena, aldaketa gogoa dutenak ere, eta ez direla bakarrik etortzen nahi dutela, ikasi nahi dutela, formatu nahi dutela, eta uste dut horri ere balioan ondar zaiola, eta ez simplifikatzea horretara nenditu nahi dute irakasle. Baina horrez gain, gauza gehiago nahi dutez, eta uste dut hori ere estukan oso dela, eta batzuei, kasuan, ez esatea, zaitazko gustatzen zuen irakasleia, ez nago motibatzen, eta gizu, hori da bera puntua, esatea, bitxo, motibatu nahi da honetan, edo ikusi ditut, edo tela dituz klare batzu, nire bidudean da zuak izango ditu gara, hori, eskerrik asko, hori da ekarpen. Eta orokorrean ikustu bada, aldaketak, inkluso irakaslegoan ere eman nahi, ikustaten ingurunean, geoztabileko. Ez? Geoztara gehiago gaude klase bukigintzan main, bulego aldatu dut, eta gaude dano bulego berdinean. Espazio berdinak konpartitzen dugu da, horrek aldatu du, gure harremantzeko era. Eta egia da fiskat buru gabe ditu behar da, orduan gaude diskriminazio fiskat. Elkarlanena eta beste erabatean lan egiten dugu. Orduan, ematen dira aukerak. Ikusten. Bere espagoan nintzat ikusten. Hemen ere, Solidaritatzen zuekin ikasle bezala. Hemengo ikasle izan da. Baina, eskerrik asko da nori zuen ekarpenen gaitik. Nik ere balioan jarri nahi dut duzuna, zuen lana, eta uste dut horrelako espazioak unibertsitateak eskainiko dituzte. Eta, gure esku geratu da, baina argi dago, hemen gaudena daukagula interes bat. Ez da, ematio guguretako nebila da. Isomatik gauzak ezten superpioa eta eskatzen dugu asko, baina nire ere bai, hau urbidu bat zaiola, igual hasierako interes bat ez duen hori, eta hori unibertsitatearen papera izan behar da, eta gustatuko nintzailuke egingo balu. Baina, aspetazioa jaitxiz, egokituz, eta eskerra guzti hori, eskerrik asko iraten nire bai, bihorduz dara maitzen zen. Bai, eskerrik asko iraten, susurrari ofizial. Eta bai eduko zaizkizu, materialak oraindik ez dakizkigu zelan jarriko ditugu zuren eskura, baina formakuntza guztietako material guztia dugunean jarriko dugu danon eskura, eta behar bat, badiko zuen galderari de material konkreturen bat guk galdetu aldiegu eurei eta eurek emango dizkigute material horiek gero eskenik, bale? Eta bukatzeko bai, egongo da ebaluazio bat, emailez helduko zaizunan mesedez erantzun, horrelako gauzak hobetu algo ditugu apurka unibertsitateak egin arte. Eskerrik asko guztiei.